Heldu kona zela berandu. Arkondari! Erdilo hartu ninjun zure telefono deizek ez da binorretzien eta pasatu zaitez geldi egon ezinez hartu zten gorputzien da nervioso pareun segundu bakarrien eta prakak ezin sartu helduko nazela berandu ezin lotu arkontarie eskiarak berantz panoie. Eskutik heldu ginen, eskubek zutan ziren, dida gure artien, sortu zan rollo txue. Portaleko batien, lehenengo kalentoie, igo gailu arruen, fuera lotza guztizek. Da prakak ezin kentu, ezin izenko botiño zaztu, ezin kentu argondarie, zofaren gainien etxute. Topean iliyorum.